Oso, Mikel, zer izan entzuten? Tximo Baio, 80. hamarkadako DJ on bat. Oso, Mikel, zer da, eta ezaguna zen? Oso ezaguna zen. Zu aldakizu zer den DJ izatea, parrandetan eta musika jartzea, jende guztia dantzan, boa, makina. Gauza politak eta gauza txarrabak izango ditu. Ba, seguraski bai. Baina DJak bak izu kriston martxa jartzen dute, parranda, herriak, nik bat ezagutzen dut, oso ona dena. Herrietan musika jartzen du, beste lekutara joaten da, nahizu ezagutu? Bai. Ba, guazen, hau tipua oso ona da, euskaluna da, eta bazter guztietan. You go way too fast, also then you're gonna crash. You should watch what you're staying here. Subidoia latza, ziston pozak, ziston abaitasuna. Aizu, Bull, bai aldago sekreturen bat DJ on bat izateko? Psikologo lana egin behar dut. Ba, bai, psikologo lana. Bai, jendea argazki bat atera behar dut plazakoa, haber, ze jarriko duken mugitzeko. Mugitzen ez badute aldatu behar duk. Nolabait, jun behar raiz, josten. Zuretzat zer da, oberena eta txarrena? Oberena? Hombre, ni oso soziala naiz, da jendearekin harremana izatea. Txarra, ingurukoekin gutxigo dute naizela. Justu behaiek libere izaten dutenen, izaten dut lana. DJ bat ere altzaio abezi bat eskatu, edo bere aukak eta errespetatu dutu behar da. Haze galdera, eh? Igual, bai eskatu behar diala, baina bai, hori bai eskatzen dut errespetuz, eta ez hain maiz izatea. Zelen, belarria gorri-gorri ukitzen nuen. Guain aldatu da, guain mugikorra. Altxatzeu edesoa, eta letreroa jartzeiz behar. Serio? Zein da Bull zuretzako abesti oberena festa bat azteko? Hai, kale jiran bat. Zerbait alaia behar du. Zerbait apurtuko duna. Gieneko abestia, ze jarriko zenuke? Adibide batean? Adibide batean. Bai, pues makonak tabernako argiak. Oso na. Eta bestela aktor deseoren korazon de tango. Ez da txarrare. Ba, azkenean jendea. Ba, gerturatzen da, eta behaiek abesten azten dira, eta nik egiten du pixkat. Borbena, azkenean entzuteko jendearen abestia. Erakitxeko diguzu dolaen... Bai, bora, nik duzu nahi dut, bora. Laizten hasiko naiz, gainera. Oh, maia bat musika. Bai, montatu behar dut, osea, lagundu behar zen. Bai, venga, jose, venga, jose. Marchita, tope, bol, tope. Bueno, Bull, eta non ikusten gaituzu zure laguntzaiek bezala. Ondi? Da nik uste, nire antzera... Gutxaleko ez dakago, eta gero importantea da zer, peluka. Peluka, bai. Peluka, bai. Baina gu prestatuta etorri gehar, aitor jantzi peluka. Venga, ez da. Eman eurra musikari, Bull, venga. Arriba! Ze ondo pasatzen gau! Nikere bai! Nien, DJ bat izan nahi de. Ah, niri de gustateko litzaitak, baina entzun duzu bere gauza honak eta bere txarrak ditu. Erra da, zuk zure musika jartza eta mundu guztia dantzan. Gauza bat egin barko genuke aitor, gubiok DJ talde bat atera. Ze, edo ez ezaizu, Happy Brother DJ. Izena oso ona da, Happy Brothers DJ. Bai, ensaiatu behar dugu aitor, baina! Arriba! Bora!